Eta ongi etorri denei, aldez aurretik eskerrik asko zuen denbora gu entzuten inbertitzeagatik. 6 esku gaude hemen, Alain Agirre Garmendia, idazlea da bera, literaturako alor ezberdinetan jardundakoa eta jarduten duena, obra zabala da berea eta hizkuntza ezberdinetara itzulitakoa eta bere ibilbidean sari ugari jaso ditu. Estitxu Fernandez Maritxalar, psikologia lizentziatua da bera, irakasle ikasketak ere badauzka eta aditua psikologia perinatalean. Xirimiri hezkuntza proiektuko talde sortzaileko kide ere bada, Lurren ama, eta gure erditzearen jabe liburua ere argitaratu zuen, eta Neroni, Erika Lagoma Ponbar, Euskal Filologian eta Hispaniar Filologian lizentziatua naiz ni, bersolaria, irakasle lanetan ere banabil, eta Mari eta Xaneren ama naiz. 6 esku eta 2 liburu. Karena, 2021an argitaratu zen eta Irun Hiria saria jaso zuen, eta ama ume, 2022an argitaratu duguna, maiatzean, eta Atene Mujika saria jaso duena. 6 esku, 2 liburu eta 3 ahots, 3 ahotsetan ariko gara, 3ek elkar gurutzatuz gure hitzak, lehenengo emez eta gero karenaz. Mundua. Haur sortu berriak zaintza behar du une oro. Hasierako zaintzaz arduratzen den pertsonak etxearen kargu egin behar badu, ezin ditu haurraren beharrak guztiz ase. Ezinezkoa da. Hasiera lehen momentuetan batez ere jardun osoko lana da, ordain saririk gabea. Etxeko lanez arduratzea beste lan ezberdin bat da. Talka egin dut bikote heterosexualekin. Sofan botata dauden senarrekin eta denaz arduratzen diren ama ahal guztidunekin. Amak bizkotxo bat egin eta aurrekin jolasten duen bitartean, arratsalde osoa mugikorrari begira pasatzen duten gizonekin. Afaria prestatzen ari den bitartean euria hasi, senarrari arropa batzeko eskatu eta etxeko zapatilak bustiko zaizkiolako balkoira ateratzen ez diren senarrekin. Bizkotxo erdia jan eta berriz ere sofan etzaten direnekin. Nola eutsi diezaiokete emakume horiek zaintzari kooperaziorik gabe. Baliteke gizonentzako zaila izatea protagonistak izateari ustea. Niri kosta egin zitzaidan atzera pausu bat ematea. Birkokatu zaitez, atzera. Niri gogorra egin bazitzaidan, emakumea eta bollera izanik, sistemak txikitutakoa beraz, iraindutakoa, orotariko violentzia pairatu duena, nola sentituko dira gizonak, festa mundanuaren errege absolutuak direnean. Berekoi sortu ez, baina berekoiak izateko ezitako gizon horiek, besten zaintzarekiko empatiarik ez dutenak, nola jarriko dira bigarren plano batean eta akonpainatu. Ez da ezin dudala bikotekidearekin larrurik jo, kaina bat ere ezin dut hartu berarekin. Nola sostengatuko dute, naiz eta jakin hasierako intentsitatea ez dela betiko. Ziurrenik baten batek gaizki pasatuko du, konplikatua behar du. Feminista eta lesbiana izanik niretzat zaila izan bada, zer ez da izango gizon batentzat. Nire amorru handia sorrarazi dit. Lan izugarria egin dut erdigunean ez nengoela barneratzeko. Lan hori egiteko garapen pertsonala duten oso gizon gutxi daude. Ez dut ez dagoenik esan nahi. Nik bat bakarrik ezagutzen dut. Bigarren plano hori ez da ez egotea, ausentzia. Atzean egotea da baina presente. Zure karrera alboratu eta seme-alaben zaintzaren aldeko apustua egitea. Gure semea jaio aurretik jende aurrean egon gintezken besteek bollerak kinela jakin gabe.
orain ez da horrela. Ama eta ama deitzen digu. Denako hartzen dira. Munduaren aurrean jartzen gaitu. Deskolokatuta geratzen dira. Baina ez dute ezer esaten. Zeona, solasaldi honi, entrante modura emateko aukeratu zuen testutxoa, ze, zuen liburua badakizue asko gomendatu dudala, hemen tartean pare bati bai, eta ez dut jakiten zelan definitu ez baita amatasunaren inguruko liburu bat, ezta? Izatekotan amatasun feministen inguruko liburu bat dela esango nuke, baina ere sentituko nuke labur gelditzen naizela, iruditzen zaidalako ahalmena daukala iraultzeko, antolatuta gauden modu hori, zaintza deitzen diogun, etengabe interpelatzen dugun, baina, oso ondo zelan kolokatu ez dakigun horretaz ere ari da, ezta? Beraz, mundu guztiari gomendatzen bukatzen duzuen liburua, iruditzen zaidalako benetan mundu guztiak irakurri beharko lukela, ezta? Joan adin baina, aipatu dudan, amatasun feministak horretara, eta azpimarratuko dut plurala, iruditzen zaidalako, autu horren alde egin duzuela, ezta? Eta galdetu nahi nizuen zergatik. Zergatik plurala, eta ez singularra. Bai, egia da, liburuan zehar hitz egiten dugu etengabe amatasunez eta ez amatasunaz. Zergatik, pixkat jendarteak eskaintzen dizkigun ereduak oso hertsiak direlako. Alde batetik, 60-garren hamarkadan feminismoak arbuiatu zuen amatasun hori, etxean sartzen zintuen amatasun hori, dena ahaztu behar zenuen amatasun hori, zure burua ahaztu behar zenuen, bakarrik errealizatuko zara umeen zaintzari jarraiki, ahaztu ezazu zurea, sartu zaitez etxean, zaindu itzazu etxekoak, eta zure zaintza alboratu, eta egia da hori kaiola handi bat izan dela emakume askorentzat. Feminismoak lan handia egin zuen 60-garren eta 70-garren hamarkadan eredu hori apurtzeko, eta amatasunaren kaiola hori, ze eredu hori bada kaiola bat, arbuiatzeko feminismo hitza bada zehar lerro bat gure liburuan nahi genituelako bildu, 13 testigantza daude, sistema zalantzan jartzen dituzten emakumeen eta bi gizon ere badaude ahotsak. Hori importantea da, naiz eta jakin oso zaila dela ezarritako horri iskin egitea. Urteak pasa dira, eredu hori ez dugu guretzat hartu nahi izan, baina pixkat jendarteak sistema kapitalista basati honetan eskaini digun eredua, beste muturrera joan da, delegatu itzazu zaintzak, zure karrera profesionalari eutsi, balin baduzu zure karrera profesionala, lanaren bitartez bakarrik errealizatuko zara, zure gorputza, ama izan edo ez izan, hortik pasa, eta berdin-berdin jarraituko duzu, berdin-berdin lirain, berdin-berdin prest, larrua jo diezazuten, eta hori ere kaiola handi bat da. Eta hau sartzen gara esatera, ama gehienak ez garela hor kabitzen, ez batean eta ez bestean. Biak direlako kaiolak, eta gure egunerokoan arrakalatzen saiatzen ari garela eredu horiek, berriz diot oso zaila dela mundua horrela antolatua dagoelako. Baina hori zen interesatzen zitzaiguna. Eta noski, bakoitzaren esperientziak norberarenak dira, badaude hildo amankomunak, baina ahotsak ekarri nahi genituen, bizipenak jarri nahi genituen zentroan, teoriak badaude, baina nondik eraikitzen dira teoriak. Ez badugu praktika entzuten, ez baditugu amak entzuten, eskaintzen zaizkigun teoriak, non zedarritzen dira. Eta horregatik plurala eta da, gure buruetan hiltzatu dugun zerbait, amatasuna ez, amatasunak baizik. 13 lekukotza, aipatu dituzu, Erika, 13 ahotsetatik 13 arrakala
ezta? Nik sentitu ditute. Hor gelditu zaizkit estrella modura, lekukotza bakoitzetik bana, ezta? Eta badago baina, zuk esan duzun bezala, amankomunean badaude puntu batzuk. Bat deigarria esango nuke, eta ustut horren inguruan eraiki duzuela liburua, ikusten da amak eta bi aita, baina batez ere ama hauek, eta erabili ezagun plural femeninoa, beraz, ama hauek irakurrita, ikusten da, zaintza horrek eta heziketa horrek eta hezkuntza horrek dakarren lana eta nekea eta, hori ere eraikuntza prozesu bezala, ez dakit, ez daukat argi ustut ezetz, jendarteak ez duela ikusten, jendarte hemen erabiltzen dugu ohartxo bat, insertar, nota pie de pagina, gizarte hitza gizon hitzetik dator, beraz, ez dator gizaki hitzetik, beraz, jendarte erabiltzea hobetsi dugu. Eta orduan hori, jendarteak behar bada ez du ikusten eta hori da arazoa. Baina, kontua da hemen badagoela aldarri bat, amankomunean, 13 ahots, 13 arrakala horietan, eta da, hain zuzen ere, esaten duena, sistema honek ez dituela amak zaintzen. Amatasunak sostengatzen duen arren sistema hau, zaintzak sostengatzen duen arren jendarte hau, ez datorrela bueltan hori, eta hori sumatu dut ahots guztietan, alegia zaintzari ez zaiola ematen, ez lekurik, ez denborarik, ez arnasarik, bizi dugun eta bizi gaituen sistema kapitalista honetan. Bai, ikusezina da, ez da ikusten. Nik uste dut, 13 testigantza hauetan, bi gizonezkoak dira, bi aita dira, gainontzekoak ama bat izan ezik, badago ama izatea aukeratu ez duen emakume bat ere, eta uste dut hori ahots hori ere oso importantea dela horregotea liburuan eta aipatzea ez da, badagoela ama ez den bat, eta denek seinalatzen dutera sistema bera, ez? Bizigaituen edo bizigaren jendarte hau, ez? Eta horrek egiten duela amatasuna zail eta batzuetan itogarri. Ez amatasunak bera, ez? Pixkat Erikak aipatu duen horren aritik instituzioa, Adrien Richek ainongia azaldu zuen amatasunaren instituzioa bera da itotzen gaituena, baina esperientziak ez du zertan izan itogarri. Eta hori bada ari bat, gure liburua zeharkatzen duen eta testigantza guztiak zeharkatzen dituen ari bat. Ze batzuetan, ikusten dugunean ze zailtasun ditugun gure umeak guk nahi dugun bezala ezteko edo gure amatasuna guk nahi dugun bezala bizitzeko umearen gain jartzen dugu begirada eta ze zaila den amatasuna edo umea bera edo umeek ze behar dituzten, euren beharrak gutxietsi beharko bagenitu bezala, ez? Gehiegi gaude beraiei begira, ez? Eta noski badagola mandatu bat hori horrela izan dadin, baina justu kontrakoa ere bai, umeak heldukeriaz begiratu eta zaintza delegatzeko, ez? Orduan, uste dut gure testigantza hauek guztiak ez daudela ez mutur batean ez bestean, eta nahi dutela zaindu. Eta nahi dutela zainduak izan ere bai, edo euren beharrak ere kontuan hartuak izan daitezela, eta interpelatzen dute zuzenean bizigaren bizimodu hau, ez? Eta sistema aipatzen dugunean, oso garbi ikusi dugu testigantza edo narrazio hauetan guztietan, sistemaren ze kapa ari diren seinalatzen, ez? Eta azten dira oso gertukoenetik, ez? Azten dira lehenengo euren burua begiratzen, ama hauek, eta esaten dute, eta aita hauek, ez da? Ze zailtasun ditudanik batzutan umearekin konektatzeko. Nere psikobiografia, nere bizitza, nere zailtasuna, nere zauriak, nere lehenengo begiratzen diote beraien buruari, ez? Hor, batzutan baditula guk ere gure krikikrakak, baina dena ez da gurea, dena ez da pertsonala. Hor dago, hortik abiatzen da, baina gero dago, baldin badago, bikotekide bat. Gurasotasuna bizi duena bere modura. Eta egin dezake, amatasun hori izan dadin bizigarria bezain beste alde, kontra bezain beste alde egin dezake. Bikotekide batek. Baldin badago, ze ama bakar bat ere badago gure narrazioen artean, eta ama bakarraren historia beste bada. Eta zenbat ama bakar, eta nola dagoen sistema erabat bizkarreman da ama bakarrei. Orduan gero, bikotekidea eta gero dago sistema familiar biologikoa edo ez biologikoa, komunitatea, sarea.
hain importantea izan dena Euskal Herrian bereziki, baina bereziki Euskal Herrian, ez da, auzoa, baserria, sistema familiar zabal hori, ez da, desagertu dena mende batean kolpetik, ez da, eta gelditzen gara familia txiki nuklear horietan, non dago familia biologiko hori lagunduko diguna, edo bertze testigantza askotan agertzen den komunitate edo sare hori ez dena biologikoa. Ez mesede handia egingo ligukena, baina kostatzen ari dena berriz ere eraikitzen. Nahi dugu egin desberdin, eta igual sistema familiar biologikotik pixkat aldendu, baina zenbat kostatzen den sortzea hor familia eredu desberdinak, umea zaintzeko modu komunitarioagoak, ez da? Bueno, hor ere, ze zailtasun, ze aldeko, aitona monak, zenbat egin dezaketen alde, era batzutan nola jartzen dugun zama handia beraiengan ere bai, eta era berean ez daudenean prest emateko edo ez dagoenean, adibidez ama migratu bat agertzen da, bere familia guztia umeak ere bai kanpoan dituenak, baina ez badugu sostengu familiar biologiko hori, ze laguntza dugu, ez dugu laguntzarik, ez? Eta pixkat aruntzago joan da, osasun sistema, ez? Amatasuna biologikoa denean, haurdunalitik hasi, erditzea bera, erdi ondoa, hor sostengatuak bezain bortxatuak sentitzen gara batzutan, berdin hezkuntza sisteman, nola bizi ditugun batzutan egokitzapenak, hor agertzen da, ez da? Ze presarekin, ze berdin noski lan sistema, zenbat egiten duen guk amatasuna bizi dezagun libreki edo ez laguntzen digun, eta hor daude amatasun baimenak, ote dagon, orain ari dira gauza batzuk aldatzen, ez da, baina laguntza unibersalak, edenak dira laguntza guztiak lanari lotuak, baina zenbat emakume, zenbat ama ez da lanean ari. Lan hori da, lan remuneratuan, hori da. Orduan, lan sisteman egin behar dira aldaketa batzuk derrigor, eta ez bakarrikan laguntza bitartekoak, malgutasuna, ume batek zerbait behar baldin badu malgutasuna da, gaixo dagoenean, ezin dut lanera joan, gelditu behar dut. Eta hor noski, korresponsabilidadea edo, noski bikotekidia ere bai, ez hor ja ama bakarrik, ez da, baina lan sistema hau, berdin sistema judiziala, lehen errandugun ama migratu honen kasuan, ez da, atzerritartasun legea, edo banaketak agertzen da ere, tratu txarrak jasaten ditun ama bat, eta banaketa horren erdian zaintza partekatuak nola ematen ari diren, sistema judiziala nola erabat patriarkala den, eta ze begira duen amekiko, banatzen garenean, tratu txarrak salatzen ditugunean, baditugu Euskal Herrian adibide bat baino gehiago, sistemak ditu bere kapa guztiak, ekosistema eta sistema politiko honetan, ez daude kapa pila bat, egin dezaketenak gurasotasuna, amatasuna, baina baita gurasotasunaren alde bezain beste kontra. Orduan, hor dago, horrara seinalatu behar da, ez hainbeste amatasunaren bizipenera, bezik eta sistema handi hortara. Asko luzatu naiz. Zenbat trintxera, ez da? Ja, asko. Zenbat borroka, han, eta hemen, eta batean ez danean, edo behar bada batek bake apur bat ematen digunean, bestean, armak atera behar, ez dakit. Arma gabetze prozesu bati ekiten diozu, eta beste guda batean sartzen zara. Horrekin gelditzen naiz ez ditut, eta baita ere... Bai, baina nik jakin behar da mustroa seinalatzen, ez? Ze umea seinalatzea oso erresa da. Eta askotan horra begiratzen dugu, ez? Eta eskat liburuan argi ikusten dena da hori, ez? Zein den mustroa naiz eta hasiera eta zaintza ez den langintza erres bat, hor badago mustroa handi bat eta jakin behar da seinalatzen. Eta da? Eta da? Dio, lantxak... Ez dituk aipatu duen hori guzti hori, ez? Gure bizitzeko modu azkar honetan askotan ez ditu gauza horiek zalantzan jartzen, badakigu itotzen gaituela, baina ez liburuak ekarri digu oso argi ikustea, ez? Non dauden mustroaren garro guztiak. Nik ikusten mamut bat bezala, ez da? Eta amatasunak, esan Adrian Reitz aipatu duzu ez ditu, eta instituzio bezala denok, batez ere emakume guztiok zeharkatzen eta zapaltzen gaituela, amak, ezamak, ama izan nahi dutenak, ezin izan direnak, eta ikusten du gainera hori, ez da? Garroak aipatu dituzu bere hankekin, eta hanka bakoitza izan liteke, eta eukitzak elau baino gehiago, hori, ez da? Aipatu duzun sistema bakoitza, ez da? Orduan hori, esan nahi nuna, handia da, baina aldi berean konplexua da, ez dalako akabatzen hain erraza. Gelditzen naiz,
beste ideia batekin, Estitxu esan duzu, amatasunarena, berez ez da arazoa amatasuna, da sistemaarena, ez da? Eta hor, esan nahi nuen, apur bat gidoitik aldenduz, gustatzen zaidalako, gidoitik aldentzea, nire bizitza hori da. Boiera izate arazoa ez den bezala, ez da? Arazoa sistemak dauka. Euskararena ere ez da arazoa. Arazoa da, euskarari lekuak entzen dion sistemarena. Berdin, sentituko du, ez dakipa, gurpi laulkian dabilen horbaitek, autista dan batek, ez dakit, migratu behar duen batek, ez da, orduan hori, mamut horretaz dizketan ari ginela, hori ere. Eta hor, gustatzen zait hau esatea, ze amatasuna ez genuke ikusiko sekula edo oso gutxitan ikusten da ertz bezala. Eta hori da niretzat igual guk hortik sentitu genuen behar bat, ez? Ze ematen du edo diskurso bat bada, amatasuna, eredu patriarkala mantentzen duela, edo mantenarazten duela, ez? Eta hori ez dela ertza, hegemonia dela edo erdigunea dela. Nik ez ditut amak boterean ikusten, nik boterean gorbatadunak eta ikusten ditut. Hori da, orduan interesgarria da esan duzun hau, ez? Eta guk hortik heldu diogu noski, ikusita gu biok ere ze privilegio tokitik hitz egiten dugun, ez? Azkenean zuriak gara, ikasketekin, klase ertainekoak, ez? Bueno, hemen gure liburuan agertzen dira askotariko amak. Hor ikusten da, ez eta ikusten da klasea ere, klaseak ere nola zeharkatzen duen eta nola den aldagai importante bat hor, ezta? Baina amatasuna bera, nahiz eta gu kontziente izan gure privilegioez, amatasuna bera ertza da. Nik ikusten dut hor matrioska baten antzera, ez da? Berez emakumea ikusezina bada sistema honentzat eta, bere gorputza, bere ahotsa etengabe isilarazten eta tapatzen dira, ez da? Matrioska horren barruan dago amatasuna amak, ez da? Amatasun prozesuak esan dezagun, ez da? Horiek are gehiago tapatzen dira, eta tapatza eta isilaraztea askotan ez da bakarrik ez erakustea, baizik eta diskurtso hegemoniko bakar idealizatu eta bizitzeetatik eta gorputzetatik at dagoen bat saltzea, ez da? Hori ere violentzia da. Orduan, ikusten dut, emakume izateak dakarren violentziaren horrez gain, esan dezagun, edo horren gainean eraikitzen dela beste violentzia amen kontra, edo amatasun prozesuak bizi dituzten emakumeen kontra, eta, ia gehituko nuke, nik ere nire ertza aipatzearren, amatasun prozesu hoien barruan, kabitzen den are panpina txikiagoa eta are gutxiago ikusten dena eta aipatzen dena eta balidatzen dena, amatasun modura onartzen, balidatzen ez diren prozesuak. Hor, hemen badaude batzuk, ezta? Seme-alaba adoptatuak dauzkan ama bat, hori, bere umeak utzita etorri behar izan duen, eta seguru aski zaintza lanak eta ez oso modu baloratuan egitera etorri dan ama hori, karenan ikusiko ditugu beste amatasun, ama modura konsideratuak ez diren beste ama batzuk, beste gorputz batzuk. Orduan nik ikusten dut hori, ez da? Violentzia bat bestearen barruan, ez da? Ispiluen joko horretan bezala, azkenean ez dakizula non bukatzen den, baina, hasiera badakigu. Eta hor, Estitxu aipatu duzu, hori, erikaztuk ere bai, ez da, kolokazio horiek, ez da, zelan utzi protagonista izateari, zelan gorputz batzuei gehiago kostatzen zaien hori egitea, ez direlako ezi hori egiteko, ez da, holtza erdian, mikrofonoen aurrean, seinadura botatzen, egoteko ezi direlako, beste gorputz batzuk ohituago daude, bestei emanak, egotera ez dituztelako, baina, dena den, hor dauden zailtasunak, kolokazio horiek, berkolokazioak, bikote mailan, ama bakarri dagoenean, sistema bat zelan daukan ama bakar horrek atzean, ez da, beste geruza guzti horiek, baina batez ere, bikotera nahi nuen joan orain, zuma handituta. Egon zalako eztabaida bat, zuek kontatuko duzue hobeto, ez da, behar bada guraso, esan beharko genukela, ama ala aita desberdindu barik, ez da?
Eta hemen, harritu nintzen, eta postu bebai ikusita lekukotza, esango nuke ia guztietan bat datozela horretan ere, ezta? Mamuta seinalatzeaz gain, esaten dutenean, beraiek nahi dutela ama bezala izendatuak izan. Konta iguzu hori apur bat. Bai, bueno, feminismoaren baitan bai eman da hor eztabaida terminologiko bat ere, bai, ez? Euskaraz badauzkagu ama eta aita, edo ama eta ama, edo aita eta aita, baina badukagu guraso hitza ere, ez? Genera markatzen ez duen hitza, eta lehen begiratuan, ez? Pixkat, denon arteko berdinbide horretan oso egokia den hitz bat, eta guk uste genuen horren alde egingo zutela askok, eta denek egiten dute ama hitzaren alde, ez? Bueno, arrazoi bat baino gehiagoatik, baino ez, askotan azpimarratzen da guraso hitza politikoa bada, ama hitza ere politikoa da. Eta azpimarratzen dute, amatasuna biologikoa denean, noski ez da amatasuna bizitzeko modu bakarra, umearen inguruan dauden heldu guztiek, hasiera batean, ez dutela funtzio berdina betetzen, bai? Funtzio bera ez dutela betetzen. Inplikazioak izan behar duela bera, baino funtzioa garai batean ez dela bera. Zergatik, erditzen duen persona horrek, emakume horrek, edo umetokia duen persona horrek, bizi duelako prozesu bat bere baitan, ez? Bai haurdunaldia, bai erditzea eta bai erdi ondo hori, ez? Eta hor sortzen den lotura hori, ez da bukatzen umea jaiotzen den momentuan, eta honek ere feminismoaren barruan sortzen du eztabaida handia, ez? Biologia bada hitz bat azkura handia sortzen diguna, deserosotasunak sortzen dituena, baina guk uste dugu importantea dela hori ere ikusaraztea, ez? Ze hor, gure gorputzetan bizi izan dugunok, badakigu zer aldaketa eman diren gure gorputzean, gure garunean, ez du esan nahi denek berdin bizi behar dugunik. Baina eman dira bistakoa da, ez? Ematen diren aldaketak. Eta orduan ez badugu hitz egiten prozesuei horrei buruz, eta hor sor daitezkeen gauzei buruz, ezkutatzen ari gara, ez? Parte handi bat, gero utzi ditzakeena ere, ez? Edo sor ditzakeena zulo batzuk, eta ezkutatzeak uste dugu ez digula mesederik egiten, ez? Inori, ez emakumei, eta are gehiago, ez? Gauzak ezkutatzen direnean normalki galtzen emakumeak ateratzen gara, hori bai azpimarratu ez dela amatasuna bizitzeko modu bera, ez? Eta orduan horregatik esaten dute, ama hitza ere politikoa da, eta guraso izateko bizitza osoa dago, bai? Denborez ari gara. Orduan, denborez eta funtzioez eta tokiez. Eta importantea dela ere, bueno, hala bizi nahi dituenak, denbora horiek errespetatzeko lekua eta aukera izatea. Horrek ez du esan nahi, erditzen duen persona horrek berdin egin behar duela bestek egiten duten berdin. Gerta daiteke ere, ez sentitzea inongo loturarik ume horrekin, eta nahi izatea zaintza delegatzea, baina horrek ez du esan nahi prozesu hori guzi hori ez denik existitzen, ez? Eta orduan horri, ez? Horri ere balioa eman eta hori ikustarazi, ez? Hasieratik denok guraso izango bagina eta berdinduko bagenu hori, hariko ginateke berdintzen hori guzia ere bai. Eta importantea, azpimarratzen dute importantea dela hori ere, ez? Ikusaraztea eta hori ere badagola, eta horregatik egiten dute amaren alde, noski, denbora batetik aurrera, ez, gurasotasun partekatu horren alde zalantzari gabe. Eta berriz azpimarratzen dut, ez, funtzio berak ez, baina implikazio bera bai. Hori da, eta fuera, bizipenak eta prozesuak bateratu nahi dituzten protokolo zurrun, estanko eta, inposatutakoak, hori kendu ezagun eta zabaldu ezagun, aukera anitz pila bat dauzkan, ez dakit, hainbat bide, ezta? Hor, umearen beharrengatik uste dut ari zaretela, ezta?
umea jaiotzen denean, bera gestatu duen pertsona horren, hemen ere beste bigarren nota alpie, beti ez direlako emakumeak, eta hori ere nik nahiko nuke hemen esan, ezta? Baina, orokortzerakoan sinisten dut baita ere plural femenino erabili behar dugula, beraz, ume horrek behar duelako batez ere ama, ez da, hasieran, berataz erditudan ama, berataz erditudan gorputz hori eta lotura hori, ez da. Hortik, ulertzen dut, ari zaretela funtzioak, denborak, aipatzen dituzte. Ama horrek nahi baldin badu. Hori da, noski, hori da, bai, eta horretaran induan orain, ez da. Baina ze importantea aldi berean, ama horri ere begiratzea amatasunez ari garenean, ez da. Eta hori galdetu nahi nizuen, ez da. Umearen beharrak apur bat, aipatu ditugu, gurasoak zelan kolokatu daitezkeen, zelan kolokatu baita ere, geruza guzti hauek, sistema guzti hauek, amaren inguruan. Ze behar dute, amek eta amatasunek. Bai, eta nire importantea iruditzen zaita aipatu duzun hori, ez? Ari gara amatasuna gora eta bera, eta umea oantxe agertu da. Ezak ezen bat minutu, damak egun. Baina ume batek egon behar du hor. Eta ume baten beharrak, ez? Eta oso ederra da Erikak esan duen hori, haurdunaldia erditzea eta erdiondoa bada prozesu fisiologiko bat garunean eragina handia duena, baina ez da berdin manifestatuko emakume guztietan, ze ez gara bakarrik hori. Badugu garuna razional bat ere, eta badugu bizipen bat, historia biografiko bat, eta kultura bat, eta orduan hor ez gara bakarrik. Barkatu umeetan ere ez da? Behar bada ume bakoitzak beharko du momentu bakoitzean? Baina begira, hori uste dut ez dela inbeste aldatu. Ze ume hori, hemen Txinan edo Amazonian, jaiotzen da gutxi gora bera behar universal berdinekin. Noski kultura desberdin batean, guraso desberdin batzuekin izango du haurdunalita erditze esperientzia desberdina, batetik bestera, eta noski etorriko da genetika zatitxo batekin, ez da, baina genetika ez da determinantea. Azkeneko urtetan hainbeste ikertu da gainera epigenetikaren inguruan, ez da, zenbat eragiten duen genetikan inguruak, ez orduan, askoz gehiago aldatu da, edo askoz aberatsagoa da, desberdinagoa da, anitzagoa da, ama baten esperientzia, ume jaio berri batena baino. Hor beharrak oso oinarrizkoak dira. Eta ez da politikoki zuzena izango behar bada, baina nik uste oso ondo asmatu duzula esaten, ume jaio berri batek behar duena da bere amaren gorputza. Gero, Erikak esan duen hori, ez da, ama batek ikusiko du alduen, nahi duen, baina ezin dugu ahaztu ume hori hor dagoela, orduan atenditu beharko da. Ama horrek nahi edo ez, jarri beharko litzateke martxan orduan beste sistema guzti hori, bikotekidea dagoen edo ez, ze behar du funtzio materno bat, behar du gorputz bat, ez bada amarena, beste norbaitena, baina ama hori prest badagotan nahi badu, hor makinaria guztia jarri beharko litzateke horren alde, eta orduan zer behar du ama horrek. Ume hori zaindu nahi badugu, ekuazio hontan zaurgarriena dena, lehenengo zaindu beharko dugu, bera zaindu behar duena. Eta da, berakala nahi badu, ama hori. Ez bada bera, beste gorputza. Izan aitarena, beste amarena, edo amona, edo dena delakoa, ez da? Orduan, klaro, bai, niretzat ez da oso politikoki zuzena, baina bada mezu importante bat, ez da, askoz gehiago zaindu beharko liratekela, kasu honetan ari gara ama biologiko ez, baina, ama biologikoa edo funtzio maternoa egiten duen pertsona hori. Lehenengo momentu horietan, Erikak oso ondo esan duen bezala, denborez ari garelako, eta lehenengo momentuaz ari garelako, gero aldatzen da. Gero garun hori ere amaren aldatu den hainbeste, bueltatzen da beste toki batera, berriro lehengora, hori ere zientziak erakutsi digu, orduan beraz ederra, bada denbora bat, umea oso zaurgarri den denbora hori, baina, bai. Ama, gorputz maternoa edo atxikimenduko pertsona printzipala, ez da? Hoi da atxikimenduzko teoria hau batzutan horren denostatua ere segun zetokitatik, baina segun nola erabiltzen badugu ama zokoratzeko, etxeratzeko, ama derrigortzeko, amak bere beharrak azteko, bani ere ez nago horren alde, evidentemente. Baina ulertzen badugu umearen beharretatik eta funtzio materno batek egon, materno, edo nahi duzuen bezala deitu, zaintza. Nahi izan dutenak horregon, eta ezin izan dutenak, edo sentitu dutenak presioa, kanpora joateko produktibitatearen gurpil, zoro, eta insan horretan sartzeko zenbat horrelako irakurri ditudan, eta batez ere, eta ez dut uste kasualidadea denik, ez da, emakumeengan, amengan,
zenbat emakume sentitu dira, irauli, sentitu dira iraulita eta bizitza aldatu diem amatasunak, eta ez dut esaten horrenbeste idealizazio batetik, baina zergatik ez, bai batzuetan esnatze bat bezala sentitu izan da, eta irakurri izan dut, jaso izan ditut nolako lekukotzak, eta oso ederrak egin zaizkit, iruditzen zaizkialako benetan arrakalatzen dutela sistema hau, ez direlakoari bakarrik beraien umeaz eta beraien gorputzaz, eta hori importantea egiten zaiz, feminismoak azkenean zer egiten du, zaurgarrienak direnen hoiei mikrofono hurbildu, eta kamera hurbildu, eta umeak zaurgarriak dira, eta amak ere bai, orduan hori ez da, entzun ditu banean ama hoiek ume hoien beharrez, beraien beharrez, naiz eta behar hoiek kalte egin duten, hartzen gaituen eta okupatzen gaituen kapitalismo honekin, ez da? Sistema kapitalista eta heteropatriarkala ere bai, ez da? Eta horregatik esaten izun, eta behin zu ez ditzu hasi zarela hola politikoki zuzenak ez diren gauzak esaten, nire animatuko naiz gaur egia esan oso formal nenbilen, esperantza neukan gaur formal bukatuko nula hitzaldi, ezin da. Bestela salseo gutxi dago. Eta esan nahi nizun, hoian nire hipotesi ez dakit ausart, aldarri, susurla, ez dakit zeu erdan, baina esango nizuke baita ere, beldurra, iruditzen zait, beldurra ematen digula, umeen beharraz aritzeak, iruditzen zaigulako hori, horrek kentzen digula guri ikusgarritasuna. Emakumeei, amei, ez da? Eta esango nuke alderantziz, azken urteetan abil ikusten eta ikasten, ama askoren, ama feminista askoren bizipenetatik eta hotxetatik askotan ez direla ez doazelain kontrajarrita guk uste edo saldu diguten bezain kontrajarrita ez doazela amen eta umen beharrak. Eta zelan batzuetan behar horiek talka egiten duten aipatu dugun mamut horrekin, ez da? Eta nik ere badakit ama bakoitzak sentituko duela modu batera, eta horren aldekoa naiz, hain zuzen ere, protokolak apurtu eta bideak zabaltzaren aldekoa. Baina bai iruditzen zait, beldur batetik ari garela, ez da? Ikusezina garelako, ikusezinak diren beste batzuei behar bada fokoak endu nahian eta alderantziz. Egin nahiko nukenik feminismoaren bidea, ez da? Ikusgarri egi direnen gandik kamera aldendu eta beste batzuetara bideratu. Eta nire hipotesia da, umen beharrak aipatzen ez direnean, ari garela baita ere privilegio batetik. Behar bada hain identifikatua ez daukagun eta hain landua ez daukagun privilegio batetik. Eta da, atxikimendu ziurraren eskubidea aseta daukatenen privilegiotik. Berez eskubide bat da, esango nuke, familiak, gurasoek, edozein izan da, guraso horien generoak eta barre, baina esan nahi dut ume guztiek daukate zainduak eta respetatuak izateko eskubidea. Pertsona guztiok ez daukagu guraso izateko eskubidea. Uste dut hau ere gaur egun konfunditu iten dela. Eta sartzen gara umeen salerosketan, eta ez dakiz, berez ez da eskubide bat guraso izatea, baina bai gurasoak izatea eta zainduak izatea. Bai, guk askotan aipatzen dugu, esaten da, egoista dela umerik ekarri nahi ez duen pertsona edo ekarri nahi ez duen emakumea, eta uste dut kontrakoa dela, erabaki egoista bat dela eskatu ez duen bizitza bat mundu honetara ekartzea. Beraz, zerbait ezin bada zalantzan jarri dira ume horren eskubideak. Etortzea eskatu ez duen ume horren eskubideak. Gero haseko dira modu batean edo bestean, baina ezin ditugu zalantzan jarri beharroiek. Eta hor igual baitare epaiketarena, Erika, modu batera egin edo beste modura egin, nola epaitzen gaituzten, Osea, badago aldarri handi bat nik uste dut liburuan, hori, ulertuta ume horren beharrak, egin daitekela modu oso desberdinean. Eta ziera estilo anitzak daudela eta hori dela bizigarria. Ezin dugu egin guk nahi dugun bezala, baina hori izan beharko litzateke bidea. Umearen beharrak hasi daitezke mila modutan.
ez dira oso konkretuak, hemen eta ez, lehen esan dudan bezala munduaren beste mutur batean, baina egiteko moduak izan beharko luke anitza, baina ezin dugu daude oso kondenatuta, inberrituko milaka malabarismo, gure beharrak, bereak, asetzeko gureak ere oso importantea dira, eta ez daude bakarrik lerratuta amatasunera eta lanera. Baituko beste, ez dugu, disfrutea, non dago gure disfrutea? Hemen disfrutea, non galtzen da bide hortan, ez da? Eta gero beti dikotomia batean, ez? Eta epaia ipatu du Estitxuk, eta epaiarekin oso lotuta dago errua ere, ez? Eta dikotomia hori, titia ematen baduzu, gaizki, biberoia ematen baduzu, gaizki, zurekin lo egiten badu, gaizki, ez badu lo egiten, gaizki, dena dago gaizki. Eta gure kulpa da. Amaren kulpa. Nozorren kulpa, amarena. Eta beti etenpagabeko epai hori, kulpa hori, eta gero liburuan asko aipatzen den bakardade hori, ez dugu esan, baina denek aipatu digute, amatasunaren esperientzia zaplasteko bat izan dela, lehenengo momentuan. Ez zutela espero, ez zutela dimensionatzen horregatik, lehenago aipatu ditugun eredu hertsioiengatik, ez da ni hemen naiz kabitzen. Eta topatzen naiz bakarrik. Bai, azkenean pertsonala politikoa da ikasi genuen aspaldi, baina amatasuna kondenatuta dago, lau pareten artean bizitzera, isilik egon, hau zentzu nahi zenuna, ez kexatu. Baina ezin dut harreman sexualik eduki, zer nahi zenuen, ume bat ekarri duzu. Egin dizut episiotomia bat, eta dituzu 15 puntu, eta hola da, ez? Edo, bueno, hori da adibide bat, ez? Entzun duguna behin baino gehiagotan. Ezin du izan, ez? Ezin du izan, noski pertsonala politikoa dela. Ez da zokoratuta bizitzeko gauza bat, baina horrela bizi dugu, ama askok. Irakurri duten asko gerturatu zaigu horrekin, ez igual lehenengo, ez dakit irakurri nahi dudan. Eta gero behin irakurri eta gero, kabitzen naiz, norbaitek ikusi nau. Eta oso desberdina dira denak, baina sentitzen dute kabitzen gara nonbait, norbaitek ikusi gaitu, entzun gaitu, ez gaude etxean. Eta ez duelako hitz egiten, hori, ematen diguten preskripzio horretaz. Ez da, amatasunak hau izan behar du, eta bakarrik hau, eta inondik inorez hau, eta hau, eta hau, eta hau. Eta ematen du, ama hori izan, haurdunaldia etortzen dela, eta ama hori dagoela txoriak entzuten, eta lorea jasotzen haurdunaldi bitartean, eta ikusi ditugun erditze guztiak, Hollywoodeko pelikuletan, bazalakoak dira. Uste dut ez direla batere realak, eta bar, ez da? Eta ama, erditu berria dan ama hori, ez dauka tripari gabe dago, eta inoiz ez da hain zoriontsu izan, eta ez du hitz egiten, ez dakit, daukan hemorroideaz, eta, nik ez dut, ezkain zuzenera hori sentitu dut, ez da? Zuenean asko kabitzen garela, eta ni irauli nau, eta besarkatu nau, ez da? Eta uste dut asko besarkatu, ama eta baita ere ez ama asko besarkatuko dituela zuen liburuak. Eta horregatik ere, apur bat amaitzen joateko, nahi nizuen galdetu, jakimina daukat, eta bakitemein jende asko, Josu Goikok eta Norak eta Juan Karek eta deseatzen daude jakiteko zelakoa izan den sorkuntza prozesu hau, ez da? Ze pentsatzen dut, bi fase edo eukiko zitula, ez da, alde batetik bildu, ez da, perretxikoak utzaran sartu, baina gero hor, hautatu, disekzionatu, eta paperera eraman, eta badakit paperera gauzak eta gorputzak eta bizipenak eramatea badala beste gudatako bat, eta galdetu nahi nizuen, nik neukere, horretan borrokalari ere naizen horretatik, zelan egin duzuen, ze benetan oso ondo egina dago, eta baita ere, gutxitan aipatzen dut, ez da, ematen du, amatasun feminista eta zaintzaz ari da, baina zen modu ederrean. Ze, hemen hizkuntzarekiko fijazioa daukagunok, eta gure satisfaierra batzuetan irakurtzea denuntzat, iruditzen zait oso importantea baita ere hori balioan jartzea. Benetan oso modu ederrean dago idatzita, oso euskara, ez dakit horrek ere besarkatzen du irakurlea esango nuke. Konte guzue. Bai, erranduzun bezala, liburuak dauzka bi fase oso markatu direnak, ez? Oso markatuak direnak, 13 testigantza dira, eta, klaro, liburua hemen dago eta idatzita dago, baina aurreko elkarrizketa horiek ezpalira joan diren bezala. Eta horra, aipatu nahi dut, hemen dauden personak asko ez genituela ezagutzen. Lehenengo aldiz ezagutu ditugu elkarrizketa
Momentuan, beste batzuk ezagutzen genituen, baina inoiz ez genuen hitz egina gai hauei buruz eta gutxiago sakontasun honekin. Elkarrizketa guztiak egin ditugu naiz eta pandemia garaian izan, beti biak elkarrekin, beti aurrez aurre, eta guretzako hori ezinbestekoa zen. Eta guk ere elkarrekin egin dugu, eta batez ere idazle askok aipatzen digute. Liburu bat lau eskutara, ze zaila, ez? Eta guretzako plazerra handi bat izan da, beti erdigunean jarri dugulako une oro elkarrekiko zaintza. Eta hori zaindu dugu muturreraino. Eta elkarrekin egiteak suposatzen zuen lehenik eta behin egoari ostiko bat ematea, oso argi edukitzea bakoitzaren indarguneak zeintzu ziren, norberaren ahultasunak deskantzatzea bestearen indarguneetan, eta elkarrizketetan ez ditu izan da indargune hori zalantzari gabe. Izan dira 3 eta 4 orduko elkarrizketak, eta oso importantea zen konfidantza giro bat sortzea, entzuteko giro bat sortzea, hasieratik somatu dute ez genituela epaituko. Eta denek esan digute bai. Naiztako ez ezagutu personalki denek esan digute bai. Eta momentu hori zaindu dugu muturreraino, ez ditu gidatu ditu elkarrizketa guztiak. Ni beti presente egon naiz, baina berak sostengatu ditu emozionalki, berak gidatu ditu, eta hortan artista da, eta nik banekien hortan artista zela, eta nik jakin izan dut, beste plano batean jartzen. Eta funtsezkoa da, bestela litzake liburua hemen egongo. Eta gero idazte prozesuan, pixkat dena egin dugu erdibana, banatu ditugu narrazioak, ze narrazio bihurtu ditugu, ez genuen lan periodistiko bat egin nahi. Asko zerraxagoa izango litzateke elkarrizketa formatuan ematea, baino argi genuen nahi genuela irakurleak pertsonak ikustea. Eta hor, banik argi neukan izan behar zutela lehenengo pertsonan idatzitako historiak, eta pertsonak ikusi ahal izateko importantea zela erabiliko genuen hizkuntza soila izatea eta artifiziorik gabea, baino guztiz zaindua. Eta guk ere urteak daramatzagu hizkuntzarekin lan egiten, eta hizkuntza ere bada gure obsesio bat, eta ondo idatzitako liburu bat egin nahi genuen, eta ordu asko sartu ditugu hortan, pentsa 4 orduko elkarrizketak, hor gero lan handia egin behar da, ordenatzen, sintetizatzen, dena sartu dugu, eta hor estitxuri gehiago kostatzen zitzaion hartazia sartzen. Bai, horrerika da artista, ez? Eta bai, egia da narrazioak erdi eta erdi hartu genitula, baina hildoa berak erikako ondo markatu zuen, ez? Nola behar zuen izan hizkuntza, eta nile erratu nintzen oso erraz ere hortara, ez? Berak elkarrezketetan egin zuen bezala, ez da? Nigan jarri hor indarra eta bera bigarren planoan jarri, nik ere berak ez ditu horrela idatzi behar dugu, eta estiloak horrelakoa izan behar du, baina, klaro, baiet, nizure atzetik, munduaren bukaeran arte. Eta gero batzutan erraxago egin zait, narrazio bihurtzea, baina izan dira pare bat elkarrezketa edo, ez dakitzen bat horrikoak ziren, baina oso luzeak, eta gainera ni psikologoa izanik niretzako hitz bakoitzak du sekulako pisua eta zeresana. Zerbaitengatik esan dute hori, ez da? Eta orduan ematen nion erikari honekin zer egiten duzun. Zer ni ez da? Eta orduan pare bat edo 3 elkarrezketetan egia da berak hor gaitasun handia du, ez? Kentzeko balasto hori. Eta azkenean gero irakurtzen nuen, eta bai, nik erranten nuen guztia hor dago, edo berak erran duena eta nik jaso dudana, baina askoz laburtuago, ez? Orduan, hor, elkar zaintza hori, ez? Behartzuen izan elkar zainduta, baita ere gure zaurgarritasunak agerian, baina indarguneak ere bai, ez? Horrela ulertzen ditugu harremanak, umeen zaintza, baina ez bakarrik umeena, nola zaindu nahi dugun elkar, ezke zaintza, dago kapa horietan guztietan, eta kapa horietan guztietan dago ere... Holtza gainean ere, egon behar da. Claro, barkatu, hau esan nahi zuen. Elkar zaintzea. Eske marabillosoa da, bi artista hauekin lan egitea, ze hola da, benetan, zaintza aktibatzen da une oro, ez da? Eta hori ere, esan nahi zuen, ze ederra horrela aritu zaretela liburu honetan,
ze hemendik ere egin behar da, ezta? Eta oso interesante iruditzen zait hori, ezta? Bai, eta ezin zuen beste modu bat ere. Eta esaten zenutena, ezta? Oin baten indargunea ateratzen da, gero bestearen gaurko ere nik bota nien, esan, ai, Erika egin zuk, mesedez, herrera zeustut, nik ite bota 20.000 joango zizkigula, ez dakit nabaritu zuen, pentsatzen du gehiet, sintesirako gaitasuna, ez dago nire gaitasunen artean, ez da zer gertatzen, eta enredatuko nintzateke zueki, hori bai, gaitasun enredatzekoa, daukat. Ze gustora, zuek entzuten, azken galdera bat, usten dira zue, egiten. Bai, baina gu enrollatu gara oso errez hiruak eta karenari heldu behar dira. Bai, bueno, aldatu zaituztete. Aldatu zaituzte liburu honen idazketak. Nik bai sentitzen dut, sinisten dut, behar bada ez dakit utopiko egia da edo, baina idazten dugu liburu bakoitzak aldatzen gaituela. Bueno, niri asko eman dit liburu honek. Esan dut Mari eta Xaneren ama naizela, ez dut esan batzu badakizue, baina bikotxak dira, bizkia dira. Orduan niretzako amatasuna izan da olatu handi bat eta askotan tsunami handi bat eta entzuten dut jendea, irakurri dut ez da, nik ez dut irakurri ezer, ez duen irakurri ezer, nik egin dut bizi iraun, ez? Orain 11 urte egingo dituzte eta liburuak eman dit hori, pixkat nire esperientzia propioa ere berri ikusteko denbora bat eta pausa bat eta asko eskertu dut. Eta nire amatasunari begiratzeaz gain, kokatu nau elkarzaintza horretan, baino zalantzan jartzera ere, helduen arteko harremanak nola bideratzen ditugun, eta oso argi geratu zait nola ez dudan nahi. Eta hori guzia eman dit emek, ze egia da. Amatasunez ari gara, baina azkenean ez da amatasunari buruzko liburu bat bakarrik. Norberari begiratzea ere badago, Bai, eta zaintzari buruz, ez? Orain, ez esloganetara eraman dugu zaintza, ez? Bizitzak erdigunean, zaintza erdigunean. Baina hori zelan baina nola egiten da hori. Pankartak dena usten du, paperak dena usten du. Eta uste dut eme badela, ez? Bueno, hori planteatzen duen liburu bat, gauza asko eman dizkit, baina hori azpimarratuko dute. Niretzat liburu honen indargunetako bat da, politikotasunetik ari dela, baina aldi berean konektatuta dagoela bizitzarekin eta gorputzekin. Eta hau batzuetanik faltan botatzen dut, ezta? Ari garenean hori, ezta, politika egin nahian, batzuetan hemendik goitik bezalari gara, ahaztuta, ezta, besteari ere utzi behar diogula egoten, hitz egiten, eta niretzat hau, izan da etengabeko konexioa, ezta? Zubia induzue bataren eta bestearen artean, amen eta umeen artean, ez dakit, mundu hostil honen, baina aldi berean bizitza bizigarri baten artean. Eta niretzat oso zaila da munduan egotea, beraz, eskerrik asko. Zuri, Alaine, zuri. Ez ditzu barkatu, ez dakite esan bezanun? Bueno, nahi nun jakarenera pixka bat lerratu, baina bai, niri eman dit berrezpen moduko bat, ez? Liburuak, banentorren harremanak nola ulertzen ditudan eta zaintzen nola ulertzen dudan hausnarketa handi batetik, amatasuna baino lehen, lur gure alaba jaio baino lehen, ja hor nentorren, ez da lanarekin ere ze harreman publiko-pribatu, irudi publiko eta pribatuaren arteko oreka hori ere nola ulertzen dudan, edo zergatik, lanaren inguruko hausnarketa handi batetik, hori ja horrekin banentorren eta lurrek alabak askoz gehiago jarri nago hor lurrean, ez da, naiz eta oso kontziente naizen ditudan privilegioetaz, eta lur zaintzeko eta gure etxean zaintza aurrera eramateko ze privilegio izan ditudan, ez? Hasi ekonomikotik, familia biologiko, ez, gure amak, ez, zenbat aitak ere bai, eta amak zenbat lagundu du, noski lurren aitaren implikazio erabatekoa. Horri ikusten da, izan ditu dela erraztasunak, ez da, baina kontzientzia handi batekin entorren ere, orduan liburua gehiago izan da, berrezten da. Hemendik joan nahi dut, horrela nahi dut saiatu, ez dugu beti osmatzen, baina saiatu nahi dut horrela harremantzen pertsonekin, horrela zaintzen pertsonak nire ingurukoak, eta hori dakar, niri bereziki hori karri dit, ez? Berrezpen bat, hortik joan nahi dut eta horrela egiten jarraitu nahi dut. Nik ez ditu gure bukatzeko esan nahi nuke alduguna egiten dugu.
Bai, hori da. Osea, hori da eslogana. Hori esloganik hori da, bai. bai, alduguna. Eta hori ama guztiek erraten dute, bueno, edo testigantza guztietan dago, ez da? Nahi duguna edo libreak gara edo, bueno, egiten dugu alduguna. Eta horrekin pozik, ez? Baina, bueno, saiatzen gara. Eta pixkat, ja, Karenerako zubi hori eraikitzen, Alaine, lehen errandut, ez da, amatasuna bera dagoela ertzean, naiz eta ez duen ematen, baina ez emakumea dagoen neurrian, eta umeak, eta nola ez dagoengo amatasuna, ez da, hori da. Eta gero, amatasunaren barruan, edo gurasotasunaren barruan daude ahare, zuk lehen aipatu duzun bezala, ez da, matriuska horren barruan daude ahare ikusezinago eta baztertuago dauden amatasunak, ez? Eta Karenan hori agitz oso garbi ikusten da. Igual lehenengo ingo genuke sarreratxo bat, ja Karenaren klima hortan sartzeko, ez? Uste dut unibertso bereko bi liburu direla, baina igual atmosfera hortan sartzeko, igual... Bueno, nek santitzen dut liburuanek baditula izpak, ez da? Horietako bat eme da. Eme da, dudarik gabe. Ba, Karena, hola, kontzeptura joanez, ez da? Bueno, erraz esan da, plazenta litzatek, ez da? Nik neuk hitza hori dela gutxi, ikasi nion Antzinen Mendizabali, bere odolekoak eleberrian irakurri nuen, gustatu zitzaidan, patrikan gorde nuen, erabiltzeko, enekiena zan, izenburu baten lekua hartuko zuenik, ez da? Baina ezin zuen beste bat izan eleberri honen izenburuak, ez da? Gero sartuko gara horretan, nahi baduzue, baina bueno, zergatik esaten dut ezin zuela beste bat izan, ba, emakumearen gorputza ikusten ez dugun bezala, eta are gutxiago amatasun prozesuetan, ez da? Aipatu ditugu lehen erditzetako estena surrealista horiek eta simplista horiek, bueno, ba, Karena bere horretan, plazenta organo bezala bere horretan da, organorik ikusezinena, ez da? Ez dakigu ia zelakoa dan plazenta bat erditzen garen arte, eta esango nuke erditzen garenean ere ez ditugula gure plazentak ikusten. Bueno, protagonistak berak esaten du, ez da? Erditzen jartzen den momentura arte, etzekiela, eta seguru nago hemen zaudeten erdiek baino gehiago ez dakizuela, Karena ateratzen dela, kanporatzen dela, umea kanporatu eta gero, ez da? Kontrakzioak datozela berriro eta gero datorrela Karena, ez da? Plazenta. Eta, bueno, beste batek ere esan zidan, ez da? Organo errebindikatiboa dala. Ez da, orduan, bueno, hor egon behar zuen moduren batean ala bestean, eta akonpainatu naute idazkuntzan, novela honen idazkuntzan, bueno, plazenten irudiak. Gainera da gauza bat, atzera eragiten diguna, ez da? Nik baneukan fantasia portadan plazenta bat jartzerena, baina, bueno, berez fama daukat, portada pixkat zerak eukitzarena, eta ia, onartu nuen ezin zala izan ja tumatxa izango zalako. Baina pentsa, giltzurrunak baki guztalakoak diren, ez da, bueno, birikak, bihotza, ez da, bihotzaren inguruan zenba literatura eta iruditeria, ez dakit, zakilak ikusi ditugu nahi baino desente gehiago eta barrabilak, eta plazenta bat, denok gatoz plazenta batetik, eta ez dakigu zelakoa den, ez da? Orduan, bueno. Eta bestalde, irakurle batzuek esan ziaten liburu argitaratu eta segituan irakurleekin sortzen den, bueno, magia, mozkorraldi marabilloso zurrunbilo honetan sartutan nengoela, esan ziaten, bueno, hiztegian begiratu zutela hitzaren esanahia, ez zekitela zer zen, zanien lasai, nik ere hiztegiak erabiltzen ditut, ez zer gertatzen, batez ere Mirena Gormea irakurtzeko, eta zoragarria da. Ez dugu dena jakin behar, horren alde, nabil. Eta kontatu zidaten, Karena dala, batelaren edo vaporearen edo itxasontziaren azpiko eremu hori urazpian gelditzen dana eta kanpotik ikusten ez duguna. Alegia, barruan ez bagaude ikusten ez duguna. Eta iruditu zitzean, marabillosisimoa. Bueno, eleberri hau definitzeko, eta oroar esango nuke, nire obra literarioa, eta apur bat nina izena ere, nire
manietako bat, batzuen ikuspuntutik, da, bueno, literatura gordina idaztea, edo beste batzuek ederrago esango dute, tabuak biluzten ditu dela, ezta? Orduan, zatitxo bat irakurriko dizuet, eta aukeratu zatitxo hau ez da, pasarte hau ez da horren beste amatasunen inguruan, estrapolatu daiteke beste edozein arlotara, minetara, eta seguru nago, bueno, ez dakit denok erabiliko zuen, baina seguru nago denok sentituko zenutela momenturen batean edo bestetan, Erikak aipatzen zuen tsunami hori, edo zein dala mina eragin dizuen arrazoia, beraz, zure mina. Minak irentsiko zaituela pentsatzen duzunean, joan itsasora. Eseri haren aurrean, egon berarekin. Joan eguko hondartza batera, eta egiezu berba, edo negar, edo deiadar. Entzun egingo zaitu, baina batez ere zeure barrua entzungo duzu. Minak eroango zaituela sentitzen duzunean, joan minera. Itsasoarekin bezala, jar zaitez beraren parean. Begira iezaiozu, begietara. Eta galdetu, ze behar duen. Espazio alda, behar duzuna. Ala denbora. Nire gorputzetik ateratzeko kanal baten bila alzabiltza? Zerbaitek tapatzen zaitu? Ala zeuk tapatzen duzu zerbait. Galdegiozu, zer esan nahi dizun. Entzun, kontatzen dizkizunak. Ikararik ez, minari. Zutaz kontatuko dizu, zure maiteak, zure terapeutak, zure amak, baino gehiago. Zuk zeuk baino gehiago daki, zure minak, zutaz. Ez ditu eskertu behar duzu zuri, ze ez daukat oso gogoan hau noiz nola zergatik idatzi nuen, baina esango nuke, parte batean zuri ikasia dela. Pixkatu unkituten, no? Bueno, ez da zer gertatzen, ez da nik lehen hau ere tapatzen nuen holtza gainean, eta hini esaten du, zergatik ez, hemen ere. Ba hor, mina aipatzen duzun hortan alain, zenbat min ez, ari ginen lehen aipatzen matriuska hori, ematasuna den matriuska hori, eta hor zenbat zauri egon daitezken, zenbat kapa ez, eta zein dauden gordeen ez, eta karenan agertzen den zaurietako bat, edo zauri nagusia ez da, jaio aurretik galdu duen, umea galdu duen ama horren esperientzia hori da, ez da, dolua, azkenean dolua, galera, ez izan ditekena hautatua, edo gogoz kontra hautatua, edo ez hautatua, ez? Baina dolua, galerak, hor batzutan ama dela esatea ere, batzutan ez, uste dut oso garbi ikusten dela, jaio gabeko aurrak hiltzen direnean ama hori ez dela ama. Zaio errekonozitzen ama denik ere, ezta? Eta horrekin batera, aipatuko nituzke beste, amatasunaren beste ertz batzuk, ez da? Amatasun lesbikoak, ama bakarrak, ama nerabeak, ama ez direnak, ama adoptatzaileak, ez? Ertzaren ertza, ez? Ez ditugunak ikusten, ez? Eta horri buruz ari da, ez? Edo karenan hori arnastu egiten da, ez? Bai. Bai, baneukan gai hau, atzetik, sentitzen nuen laster ikusita da egiten nuen, atzetik neukala lasterka. Nik banekien momenturen batean edo bestean gelditu inbarko nintzela, esaten genuen zelan bizigaren erritmo zoro horretan, eta askotan minetik iesi, horregatik aukeratu dut gaur ere pasarte hori, konturatu nahi zelako, eta minarekiko dialogoak askatzen gaituela askotan. Orduan, banekien min bat neukan
ezta? Eta niretzako itsasoari begiratzeko modu hori, minarekin berba egiteko modu hori idaztea da. Nire idazteak laguntzen dit bizitza digeritzen, eta, bueno, niretzat gauza askorengatik violentoa dan mundu eta sistema honetan bizirauten. Orduan, bueno, banekien momenturen batean edo bestean, harrapatu ingo ninduela, ikusten nun hori lasterka, enuen nahi gelditu, beldurra ematen zialako min horri begietara begiratzeak, ezta? Hain zuzen ere, jendartetik jaso duguna, desio dugun haurdunaldi bat galtzen dugunean, delako, bueno, ez dela zer gertatzen, bueno, lehenengo esaten dizkizuten gauzak dira, bueno, lasai, gaztea zara, eukiko dituzu beste batzuk, zure umeaz despeitu nahian ez, baina despeitu beharrean zeuden momentu horretan, ezta, zuretzat bakarra dan horri agur esan ezinik zauden horretan beste batzuk aipatzen dizkizute, askotan jakin gabe haurdunaldi bat, ze honetaz ere ez dugu hitz egiten, ezta? Zorionez bagoaz gurasotasuna erabakitzerantz, ezta, kontzientziaz, horrek daukan karga politikoaz ohartuta, zelenago inertzia bazan, presio bazan, askok ezin izan dute erabaki eta kaiola horretan bizi izan dira, eta bagoaz erabakimenerantz, baina oraindik ez dakigu erabakimenak ez duela ahalmena ematen. Eta nahi dugun hori eskura eukitzera ohituta gauden garaiotan, minari ihes egin behar diogula erakutsi diguten bizitza honetan, oso benetan zaila egiten da dialogo hori, ezta? Orduan, bueno, atzetik neukan, eta uste dut harrapatu ninduela prest nengoenean. Min horri begiratzeko prest nengoenean. Uste nuen kontatuko nuela nire alabaren dolu hori izaten ari zen bidaia, gainera, dolu hori bizi izan nuen eleberri hau idatzita. Eta hori uste dut, zuk esan zeniala estitzu, izan zinelako eleberria partekatu nuen uste dut bigarren pertsona, eta oso eskertuta horrengatik. Eta orduan ulertu nuen, egiatan nire neure dolu hori egin ahal izan nuela hau idatzita. Eta hala ere ez dut sentitzen nirea bakarrik denik, alde batetik Sarak bizi izan dituen gauza asko nik neuk ez ditudalako bizi izan, eta alderantziz. Nik neuk bizi izan dako guztiak ez daudalako hemen. Txikitatik oso gezurtia izan naiz, naiz literaturara bakarrik dedikatzen, gezurteritzara ere dedikatzen naiz, hemen hurbileko txikitako lagun badaukat, eta berak oso ondo daki beti esaten zidaten, nirekin ezin dela jakin, noiz ari naizen benetan eta noiz bromatan, ipuin kontaketan. Horregatik, fikzioa nik behar izan dut betidanik. Orduan, hemen dagoen guztia ez dagokit niri, eta nire guztia ez dago hemen Sararena da. Eta ez da bakarrik Sararena. Emakume asko daude hemen, horrela sentitzen dut. Pentsatu nuen, desio gabeko abortu batez, hitz egingo nuela. Pentsa zenbat aldiz esaten dugun desio gabeko haurdunaldia, behin konturatu naiz, desio gabeko abortua ez dugu esaten, ez da? Ez dago termino bat, abortatzera derrigortua zaudenean, edo etortzen denean, edo gertatzen denean, esplikatzeko, ez da? Orduan uste nun, esaten nuena, ez da? Ikusten duzuenez, aldi beran 30 gauza zari naiz, galdu ingo naiz, besor no pasarre, ni ondo nago gaur egun horrekin, abisua ematen dut, bazpa hitzaldi guztien hasieratan. Orduan hori, ez da? Dolua bizi izan nuen, ez nire bizitza esan dezagun, nire bizitzako ere muetan eta gorputzen eta batez ere novela hau idazteak eman zidan baimena, nik neuk ere niolako baimendu nire buruari, ez da? Zelan baimendu gure buruari min hori sentitzea eta zeharkatzea minak hori dalako behar duena, ez da? Izatea eta egotea eta gero joaten da, ez da?
sumendi bat aipatzen da eleberrian bertan, ez da? Ez talan borborkaridan eta laba hori hasieran gori-gori dagoen, baina, bueno, gero denborarekin badoa reposatzen eta sedimentatzen eta ozten, ez da? Mina antzeko zer bezala ulertzen dut nik, ez da? Orduan, bueno, dolua ezin izan nion egin, etzitzaialako baimendu, nik neuk ere niolako baimendu, kanpotik datozkigun violentzia, bortizkeria mekanismoak guk geuk barneratzen ditugu, badakigu hori, ez da? Eta nik neuk ere nion utzi nire buruari, besaten dizudan arte, ez da? Gaiak atzetik harrapatu ninduen arte, eta idazten jarri nintzen arte. Eta pentsatu nuen, desio gabeko abortu horretaz idatziko nuela, eta sorpresa zein izan zen, gaiak ateratzen eta ateratzen eta ateratzen joan zirela. Bani neuna izen moduan, arilpila bat lotu ziren elkarrekin eta korapilo handi bat sentitzen nuen hor, ezin nuelako bakarrik horretaz hitz egin. Sentitzen nuelako beharra, zeuek esan duzuen bezala, amatasunetako bide zidor eta bide ertz eta guztiak ez, baina hainbat eta batzuk bai transitatzeko edo behintzat erretratatzeko, ez da? Orduan, niretzat oso importantea da eta saria bera jaso nuenean, eleberriak sari bat jaso du, eman ziatenean gogoan daukat, nire barruan, hori, txaloak entzuten ari nintzen bitartean, nire barrutik izendatu nituela hainbat emakumeren izenak. Eta azken izena nire alabaren izena, ez da? Eta izan zen nietzat beraiei emate bat, ez da? Eta aipatzen ditut hauek, hainbat emakumeren lekukotzak irakurri ditu dalako, ama bezala konsideratuak ez direnenak, eta aldiz ama direnenak, nahiz eta beraien umeak hilda dauden, beste batzuk haurdunaldia lortzeko edo erditzeraino iristeko zailtasunak eduki dituztenenak, horren entzun, irakurri jaso, sentitu eta gorpuztu nituen, edo nahi hurbil mamitu nituen hainbaten lekukotzak, ez da? Eta niretzat oso importantea da hori esatea eta hori aitortzea. Ze beraien diskurso eta militantzia guzti hori barik, nik neure buruari enion baimenduko nire dolua eta ez dare nire galera eta antzeko zer gertatu zitzean indarkeria obstetrikoarekin ere, novela idatzi nuenean konturatu nintzen indarkeria obstetrikoa jasan nuela, ez ditzu, zuzara indarkeria obstetrikoaz hitz egin duen lehenetako bat hemen gurean eta ustut asko ari garela izendatzen hasten, nahiz eta kostatzen zaigun, zuri esker, eta horregatik, ez da? Niretzat importantea zan ez egotea nire dolu hori bakarrik, ez da? Importantea zan beste, erretratatu gabeko paisaia batzuk, ezagutzen dituen hoiek agertzea. Batzuk dira haurdunaldia lortzeko zailtasunak, edukitzea, laguntza bidezko ugalketa teknikak, baita ere, ohituta ez dauden perspektiba batetik begiratuta, eta da, alderdi ez dakit negatiboa den, baina bai kostuetatik, ez da, kostu pertsonal, bai emozional, bai fisiko, bikote mailako kostuak, kostu sozialak, ekonomikoak, ez da, hoiek guztiak nahi nituen, guztiak ez, baina batzui lekua eman nahi nien. Nahi bali maduzu joan gaitezke pixkatez, zerrendatzen hor aipatzen ari zaren ertzoiek guztiak dena den, baina nahiko nuke erreskatatu aipatu duzun hori, ez da, azkenean dolua edo galerak, bizitzen ditugun galerak, edo bizitzen ditugun bizipen gogor horiek, ez da, ez lirateke horren traumatikoak izango, naiz eta mingarriak izan pertsona bezala beharko genituzke izan gaitasunak horiei aurregiteko kontua da nola akonpainatuta gauden edo ze zaintza jasotzen dugun. Ez dago, bat ere ez. Hori da, horiei aurregiteko. Eta zu aipatu duzun sistema guztietan. Ez dago osasun sisteman, hor aipatzen da Sararen kasuan, ez da? Apur bat violentoa inzaio egoera hori jende askori
aipatzen duzelan doan ospitalera, ginekologoaren gana, umea galdut handik ez dakizen bezan, protokoloak markatzen du, uste dut hilabetera edo, errebizio bat edo egitera, eta bera kaletik doa pentsatuz, kaletik gurutzatzen duen jendeak, behar bada, nabarituko diola, berak eukiduen galera, ezta? Behar bada, bere etorkizuneko maitalek sentituko diotela, lastan egiten dioten bitartean, ze guda gertatu den gudu zelaia dan bere gorputzen, ezta? Behar bada, esaten du, dentistak ere urteroko garbiketa egiten dionean zeozer nabarituko diola. Hau da, berarentzat hain ukigarria da min hori, hain kanpotik darama, hain osorik hartuta dauka, okupazio bat da min hori, hain da solidoa eta osoa, iruditzen zaiola ezinezkoa dela ez ikustea kanpotik. Eta talka zein da, ginekologoaren gana doala, eta esaten diola, jantzi zaitez dana dago ondo. Eta ezer ez dago ondo momentu horretan. Hemen dago Leire Pinedo, gurean asko estimu handian daukagun psikologo bat, baita ere, izugarri estimatzen dudana, Txiolandian txioak bota eta bota da bielako, zaintza, zarremanez, osasunaz, zei gustatzen buru osasuna ez datea, zer da, buru osasuna ez da osasuna? Emakume idazleak ez dira idazleak, hori ez dakit. Seguru nago Leire Pinedo batek elukela horrela eramango lako kasu bat, ez da? Baina zoritxarrez, osasun sistema oraindik horrela dago. Eta ez bakarrik osasun sistema, ez da? Ingurua, familia, lagunak, ez da aipatzen, eta batzuetan pentsatzen dut, ez dakigulako, ez da? Zelan interpelatu mina, zelan besarkatu mina, ez da? Bai, eta hor sistema aipatzen dugunean hori da ez da inbeste seinalatzea modu pertsonal batean, bezik eta nola bizi garen sistema violento hontan, eta orduan ez dugu elkar zaintzen, ez dugu asmatzen, elkar zaintzen, ez dugu asmatzen, eta zuk esan duzu gainera, gure burua ere ez dugu asmatzen zaintzen, ze indarkeria guk ere geronek dugu hor sartuta, ez? Orduan, gertatzen denean zerbait mingarria benetan ez dakigu zeharkatzen hori, ez dugu gure burua ondo akonpainatzen, batzutan ukatu egiten dugu, sentitzen dugunik ere, eta ingurukoek ere intentzio honenarekin, baina ez dugu asmatzen, ez? Eta are gehiago, jaio gabeko ume baten eriotzaz ari garenean, ez? Ze hori da gai bat, tabuaren tabua, ez? Tabuaren barruko tabua, ez? Bizitzak etorri beharko lukeenean eriotza atorrelako, ez da? Beldurra ematen digu eriotzak, eta are gehiago, umeenak edo, ez da? Hori da. Izango bagenitu baliabideak guk transitatzeko zauriak sanoki eta ingurukoak hori akonpainatzeko sanoki, ez? Zinateke gelituko hor. Bai, dolu txikiak egunerokotasunean etengabe bizitzen ditugu. Aterkia galdu dugulako, ez dakit, harreman bat aldatu dalako, eta ez dakigu horiek, kolokatzen ere, ez da? Jo, bardu, zelan gero kolokatu, dolu, handiago bat, eta are gehiago, isiaraz ez dala zilegizatzen. Beste, nik esango baniz adibidez, bikotekidea galdu dut, seguru nago, sentitzen duzula esango zeniak elazuk, eta hemen dauden guztiek aldiz. Esaten badut, nire alaba jaio horretik hilda, hori ez da inzilegi. Lehen aipatzen zenitun beste gai batzuk ikutu nahi zenitula, joango gara aipatzen batzuk. Bai, mesedez, ordenatu nazazu. Eta moztu nazazuen nahi duzuen, eta bai. Aipatuko ditugu atala hobek Puntukako saio bat egin ezazue. Hori da. Liburuak 7 atal ditu, ez? Eta nahi baduzu, parte bakoitzak 11 gai izan litzake, ez da? Baina ari bat atera dugu, ia zer iruditzen zaizun. Lehenengo partea diagnostikoa da, eta hor agertzen da bereziki orain aipatzen ari ginen hau, ez da? Akonpainamendu emozionalari ematen zaion garrantzi eskasa, orokorrean, sistema sanitarioan ere bai, ez da? Baita, orain ikusten ari gara gainera, ez da? Oso modu nabarmenean, baita langileak beraiek zaintzeko beraien emozionalidadea, eta noski beraien baldintzak, eta horre ere, behar bada, ez duaztelako kontra jarrita, behar bada,
alde doazelako, batzuk zaintzen badira, errazago, estrapolatu halko da zaintza hori. Claro, harreman vertikala aipatzen ari gara asteotan pila bat, ezta? Baina harreman vertikala oso goitik hasi eta emakume edo gizon edo paziente edo erabiltzaile horretaraino, ez? Eta nahi gabe gaude denak sartuta hor. Eta gu ere kokatzen gara vertikaltasun hortan azpian ere ez, gure atera beharrean orduan hor, diagnostikoan bai badago akonpainamendu bereziki emozional. Oso diferentea da, bata zuri batek eta buzo urdin batek eragiten duten errespetua. Claro. Eta iraiek eragiten dutena eta guk hori da, guregan guk nola sentitzen dugun. Paritoriora buzo urdinarekin, bata zuririk nik ez dut nahi gehiago. Inseminazioak da bigarren partea, eta hor agertzen da ama izateko desira, ez? Desirari ere... Bai, zergatik ze... Nire kosta zitzaidan, erabaki horretan urte pare bat, egon nintzen bueltaka, enuelako ama izatearen erabakia hartu nahi inertziaz, ez da? Nire aurreragokoek hartu duten bezala, eta Erikak lehen esan duena oso markatuta, tatuatuta daukadalako, ez da? Eta da, uma bat baldin badakarzu, ez da, erabaki bat da, zurea da, niretzat, nik erala, iruditzen zait egoistagoa dela uma batek ekartzea baino, eta orduan oso ardura handia da horrutzi ezagun, ez da? Oso markatuta neukan hori, behar bada nire biografiagatik berdin zait edo kontzientzia feministak ere eman ditu hori. Ez da orduan bueltak egon nintzen eta nahi nituen banandu bezala, bereizi bezala, nire desioa, nire neurea zan desio hori eta gizarteak, jendarteak, emakume bezala sozializatu nahuelako nigandik espero zan presio hori, ze hala da, emakume guztiei eskatzen saie eta exigitzen zaie amak izatea. Eta horrekin ere apurtu behar dugu. Orduan, nahi nituen bereizi, ez da? Ez dakit, bi aleazio balira, bi metalen arteko aleazio bakarra baliz bezala, nahi nituen urtu eta ikusi hau da honena, eta hau da nirea. Bueno, gero konturatzen zaren arte, behar bada dekantazio prozesu bat ez dela hain erraza, ez da? Eta ezin dela hain erraz bereizi, eta behar bada, dialogo bat sortu behar dela bi hoien artean, ez da? Ama izateko nire desioaren eta jendarte honek, sistema honek eragin didan presio horren artean, ez da? Eta segurenek ez dira inbereizgarriak. Bai egon nintzen hor zenbait urtez eta hitz egin dut horretaz kontzientzia feminista eta oroar politikoa daukaten hainbat lagunekin, eta oso interesante egin zait beti, ez da, erabakimen horretaran zelan ailegatzen garen eta nondik eta nola goazen, ez da? Eta horre gainera, beste gauza badakarrelako eta da, bikote mailan egiten dugunean, ez dugu beti bikotean egiten, eta hori importantea, ez da, iruditzen zaigu esatea, bikote mailan egiten denean, zer gertatzen den, baten guraso izateko desioak eta bestearenak talka egiten dutenean, edo ez datozenean bat, edo batarena, ez dakit bat prest dagoenean gauza peaje batzuk ordaintzeko eta bestea aldiz ez. Orduan hori, nik neuk nire haragian bizi izan ez dudan arren, aspalditik ukitzen eta obsesionatzen hauen gai bat da, inguruan sumatu izan dudana eta galdetzera usartu ez naizena, eta beti galdera horiek bueltak eduki ditut, ezta? Zer da amore ematea, ezta? Zer da besteari amore ematea, zer da importanteagoa, besteari amore ematea edo norbere buruari amore ematea. Amore emate hori debaldekoa da, edo gerora ateratzen da, horren hor, eduki dut hori, ezta? Eta nik uste idaztea askotan sortzen dela hortik, ez bakarrik bizi izan ditugun gauzetatik, idazle batzuek esango dute ez dutela beraienetik idazten, gezurraz, denok idazten dugu guretik, ez da, nahiz eta gure hori ez den bizi izan duguna. Askotan da, inguruan sentitu duguna, sumatu duguna, kontatu digutena kontuz, ez egin idazle baten lagun. Egunkarian ze berri bertsiokatzen dugu Twitterren. Zer ezin dugu esan, zer ez gara atrebitzen galdetzera, mare magnum guzti horretatik sinisten dut ateratzen direla beti obra literarioak, ez da?
Eta, bueno, hori nik bizi izan ez duan arren, erabakimenaren arteko talkak eta bikote mailan gertatzen diren asimetria horiek ere interesatzen zitzen hori esploratzea. Hurrengo puntuak igual jarriko izkizu jarraian. Bai, egin behatzen bueno, gero baditugulako bertze galdera batzuk ere. Zuk aipatu dituzulen lagundutako ugalketa teknikak, ezta? Hor ere ikusten da ikuspegi mekaniko hori, gorputza makina bezala, ikuspegi produktibo hori, umea ere maitza. Fabrika de goioz. Horrez dago personarik, ez dago prozesurik. Hemen ere, beti begiratzen diogu amaierari, emaitzari, produktuari. Oso deskonektatuta gaude prozesuetatik, ezta? Eriotzarekin antzeko gertatzen da, ez dakit, badirudi eriotzak unkitu behar gaituela eta ez bizitzak, ezta? Edo norbait hildalako, haserregon bagara bizitzan, ez dakit, hildalako, ez dakit, horrek mugitu behar gaituela eta ez bizi garen bitartean elkar zaintzeak edo, ez dakit, bai, oso deskonektatuta gaudela esango nuke. Haurdunaldia bera, agertzen da bere prozesu neurohormonal eta... Ez modu idealizatuan, ez da? Hori da, ama umearen arteko lotura hori, baina ez lehen aipatzen genuen bezala. Baina ez dara kriminalizatuta, zenbaten du baita ere literaturan amatasuna aipatzen badugu eta gorpuzten badugu izan behar dela, azken urtetan bakarrik kriminalizatzeko eta, bueno, horrek no me pone, osea, horreren nahi nun egin, bueno, ez dakit, nik sentitzu onduan bezala argilunekin, ez da? Ilunekin bezala argiekin, bai. Beraz, ez dago ez idealizatuta eta ez dara kriminalizatuta. Kontra esan guztiekin, ez? Hori da. Irlan, atalean, gai hau aipatu dugu dagoeneko, baina doluaren eta matasunaren ukazioa esango nuke oso modu nabarmenean agertzen dela. Ukazio horren erantzunez edo aldarri bat, nik uste hor alduntze bat edo dagoela, ez da? Min hori aldarrikatzea. Sendatze bidean, 6. atala, eta ben berriro akonpainamendua, ez dagonean akonpainamendurik, bakardadea, hor dagoen gordintasun guztia, ez? Zalantzak. Zamaten du, ez dakit, gauzak argi euki behar ditugula, ez da? 18 urterekin ja ikasket, ez dakit dana. Ematen du guraso izan nahi dugun ez dakit dana, ez da? Ni ja naiz B eta Z planen aldekoa, eta ziurgabetasuna besarkatzaren aldekoa nahizetan zeia da eragiten digun, baina ez dakit, ambivalentzia, ez dakit. Batzutan ez dakigu. Bai, eta esatea, ez dakit. Ez da? Ez da ezer gertatzen. Nahiz eta mikro bat eraman, ez dakizki, gauza pila bat. Eta azkeneko atala erditzea bera da, eta hor ere berriro ez da, noski lagundutako teknikak, ernalketa teknikak erabiltzen direnean, erabat mekanizatzen baldin bada, eta hor berezik tratu honak duen garrantzia azpimarratzen badugu, bai, egia da. Baina bestela ere, bizitzan eta erditzean eta jaiotzan, ez da, tratu honak, ez? Tratu honei buruz ari gara, aipatzen dugunean akonpainamendu emozionala, edo aipatzen dugunean zaintza edo. Errespetua, duintasunaren aitortza, ez dakit, bai, hori ere galdera hau ere, zoritxarrez, aurreratu izutelen hasieratik spoilerra indut, bai, ez daukatola usagai hau, bai. Bai, bueno, nik akabera aldera iristeko, 3 galdera bota nahi nizkizun, baina ordena aldatuko dut. Lehenengo, amatasunaz aritzeak prestigioak entzen dio, obra literarioari, egun gaientzen den bai, ez duzu Euskadi sari ez dizut emango, eta, bueno, Eider Rodriguez idazle handiak, bildu zituen beste idazle handi batzuen lekukotzak, idazle esaten dut, emakumezko idazle hori, zateak, iten dit, bueno, baina emakumezkoak ziren eta kontzientzia feminista dunak, eta, bueno, ez dakit nok aipatzen zuen, ze 5 ziren lisipe hartan idazlen gorputzak izenekoa, gomendioa, Mari Domingirentzat, eta batek aipatzen zuen, ez da? Eske, amatasunaz idazten baduzu, merienda usaina daukazu.
Eta ja ez dakit esan duten, edo nik asmatu dudan, edo beste noren bat egiten dudan, ematen du apur bat sukaldeko amantalarekin zoazela liburua eskaintzen, ezta? Bueno, hartzen dalako, lehen aipatu dugun bezala, ezta? Etxeko sukaldean ezkutatu beharreko, bueno, ez dakit, hori dala, eta betikoa, ezta? Gizon batek idazten du ez dakiz zer, eta unibertsala da, ezta? Eta emakume batek idazten du bere gorputzetik, eta emakumeentzako da, komatxo asko, jartzen nabil, espaldin bada igartzen ironia. Hori, ematen du emakume batek idazten duena, eta bere gorputzetik idazten duena, eta bere errealitatetik, eta hori emakumeentzat bakarrik dala, ezta? Eta amatasunarekin esango nukean berdin egiten dugula, ezta? Badirudi, amatasuna amentzat bakarrik dala, eta kontra esango nuke. Orduan bai, ez duzu prestigiorik irabaziko, amatasuna zidazten duzu, eta ere gehiago esango izut, bueno, noski, amatasuna kriminalizatzera espazuaz, eta gainera emozionaltxoegia, bazara. Eta hori ere, konturatu naiz, horri buelta desente eman dizkiot, eta ez da kasualidadea, ze lisipen agertu diren emakume horiek ere aipatzen zuten, ezta? Bazelan sentitu duten presioa, bueno, gai batzuen inguruan hitz egitera eta modu konkretu batzuetatik, ezta? Eta beti indarretik, eta hau da, erakustetik gu ez gara emakumeak, hau da, tradizionalki emakumearekin lotu diren ezaugarriei uko egin, eta gizonekin lotu diren, edo maskulinitatearekin lotu diren ezaugarri horiek hartu, eta ezta? Orduan, bueno, emozioetatik edo, ez da nola deitu, baina, bueno, hortik idaztea ere bada, zu desprestigiatzeko, zure literatura, obra desprestigiatzeko beste modu bat. Baina, bueno, horre ere, alduntzen naiz, konturatzen naizenean, alderdi emozionala ukatzea dala violentzia kapazitista, sexista eta klasista. Normale, bueno, kapazitista da, ustez desgaitasunak dauzkaten pertsonen kontrako hau da, arauan kabitzen ez diren, dela depresioa daukaten, dela bipolarrak diren, dela ez dakit ikusmen urritasun bat daukaten, edo gaitasun handi dun pertsonen kontra ezartzen den bortizkeria. Sexismoa badakizu zein den, eta klasismoa ere bai. Eta klasismoaren argitu nahiko nuke, hori normalean klase sozial altuetan, bueno, ez dalako horren beste adierazten, edo konportatzea delako, ez da, barrua tapatute eukitzea, eta terciopelos jantzite egotea, alegia ez izatea gardena, ez da? Eta gehiago ikusi da klase sozial, bajuagoetan, edo la konsideratuak izan direnetan, adierazkortasun eta espontaneitate gehiago. Eta bukatzeko erresistentzian, privilegietatik, baina resistentziatik ere bai, trentxeratik ere bai. Eta bukatzeko gaiaz hitz egin dugu, mamiaz hitz egin dugu, baina jakin nahiko genuke pixkat idazte prozesua nolakoa izan den, eta pixkat ze estiloren bila ibili zaren, edo horren mugatu zaituen, oso barrutik atera zaizun idazteko modua ere, pixkat, bueno, hori kontatzea. Ulertuko duzuen bezala, imaginatuko zenuten bezala, armairutik atera, eta nire alabaren dolutik, hortik atera zala, aitortu dudan momentuan, imaginatuko zenuten bezala, ez da bat ere lasaia izan, esan dezagun, idazketa prozesu hau oso intentsua izan da, indarri gabe utzi nau, negarpila bat egin dut, aldi berean indarra hartu dut, aldarri egin dut, susurlaten aritu, dana. Aldi berean idaztean niretzako da, takize magia ilun sorginkeria den, sentitzen dudala nire burua, borroka bat dela sentitzen dut, eta gatazkan eta guduzelaian sentitzen naiz, baina aldi berean inoizkorik bizien nagoela sentitzen dut, eta momentuan sentitzen dut testu hori idaztera besterik horretarako bakarrik nagoela, ezta? Eta testuari entregatzen diot nire gorputza eta gogoa eta bizitza, ezta? Bizitza alduen neurrian, ze bizitza praktikoak gero eta gehiago pisatzen du adinean gora inala. Orduan, zentzu horretan oso bizterala da niregan eta intuitiboa. Eta
barruak eskatzen dit nondik jo, ezta? Ez dut jakiten oso ondo non bukatuko dudan, egia esan hemen egitura aldetik, nire beste nobelekin konparatuta arkitektura konplexuago bat dauka eleberri honek, orduan banekin apur bat ze gai ateratzen joan zirelako aipatu dituzuen gai horiek, barekien non sartuko nintzen, baina idazten hasten izenean inoiz ezakit, nondik aterako naizen. Eta estiloari dagokionez, apur bat, betiko antzean, enekien nondik idatziko nuen, nik neuk aldaketa pertsonal handia sentitu dudalako azken urteetan, eta iruditzen zaidalako ahots literarioa ere horren isla izango zala, eta ara sorpresa zein izan zen, eta aldi beran etzan sorpresa izan, reafirmazio bat izan zalako, nire betiko ahotsa atera zen. Orduan izan da novela hau idaztea, reafirmatzea neure burua idazle modura, ni hau naiz, nire literatura batzuetan desegokitzat hartu izan da, baina berdin zait. Nik hau egiten dut eta hau egin nahi dut. Eta hemendik egin nahi dut, hemendik eta horrantz. Ez da bakarrik nondik, niretzako da norantzko bat ere sentitzen dut. Eta hori, eta edukiak eskatzen dit niri forma, baina horria beste itzaldi baterako maten dugu. Bai, neskak ez dugu erremediorik, zure erlojuari begirari naiz. Ez dakit norbaitek galderarik badu, egin lasai, komentarioren bat egin nahi badu ere egin lasai. Hori, oholtzatik normalean esaten da, ez da komentarioak ez galderak bakarrik. Bai, guri egin, iruzkinak. Komentarioak ere bai. Bai. Bueno, ni bakarrik eskerrik asko esan nahi nuen, eta, bueno, izan daiteke, honelako literatura zuentzat desprestigioa izatea, edo ez dakit, baina ni benetan eskerrik asko esan behar dut, ze ama izan naiz, bortizkeria pairatu dut, iraultza nire barruan izan dakoa, eta aipatu duzue asko jendarteak eta horrelako monstruak eta, klaro, jendartea dago kanpoan eta garamagu barruan eta nik neuk eragindako mina agian izan da txarrena. Baina, esker honikoa sentitzen, nago, zuen literatura ezagutzeagatik, hemen eta hausahon elkarrizketengatik eskerrik asko ere, zerkenean da katea da, ez da? Behar dugu, emakumeak behar dugu egiten duzuena. Eskerrik asko zuri. Esker. Konpromisorik ere sentitu, Ez dago beste galderarik, hemen txutziko dugu. Plazerra handi bat izan da, beti bezala, Alaine, Estitxu, eta mila esker. Eskerrik asko.